txarto. Ez dakik gaixorik etorri nintzen o lo que sea, aizea gaitxik, monko espetetan nau, belarrizeko mina bai daruet egunero, azkenien urak be, niri beldurre edo emote hozte, agobia biten asko, da, ez dakit, igual, hasiera baten, banekien noran etorren, baina, ez dakit, hau, errealitatean golpe bat izen da, igual, ni honetarako ez dut balio, da, Xabi oso gai ikuste dut, da nik Xabi guro tapoia, da, ni joan behar banaz, bera hemen ondo egoteko da esperientzia hau bizitzeko, ni hola nengot, ze ez dut gure bera inora erun, hau esperientzia berak ez dau galdu bian. Esperientzia brutala izan da, eta... Eze. Dena handiz esaten dut hau. Baina ez zio gehiago. Ez nagotu. Sentitzen du benetan. Oso hau sentitzen naz, da... Xabi ez du gure arrastra unigaz. Duen nire partez abentura hau amaitzu da. Zaiatu naz, baina ez dakit agobio mobilioa deko, gaitxori nau, zio gehiago, da espero dut Xabi gelditzea, alizetia gelditzea hemen. Barkamenak eskatzen dutuet, benetan. Atxo zuek aukeratu zozku zuen guri, da benetan sentitze dut, baina dana mondut da zio gehiago. Da hori, así que placer, vale, gente. Que te quiero mucho, ¿eh? Mamaki. Mila zer, baina ointzer. Zau biztak edo? Bino zen, momentu esperatzen zabez. Kamen gauz, así que... Zerito Paraguay. Orain abentura izango da askoz gogorragoa, egun ez direlako, eta jo, hori. Txarrago izango da, ja. Pena hundiua da, porque emate jo bizitasun bat... Bai, geuri danai, mutila alako, jatorra, saiatzea pila bat, barre guri emate izu. Ja. Geratuko zara? Vale, noski baiet, tio. Hori nire kasuen igual ona da, ze Xabi geratu albada, ze berak esan dau, aukera emoten badotze zuen. Ona hemen geratzeko baiez geratuko dela, osea, gehizan alda ona nintzako, ze gehizan alda nire bikotea igual, ojalá. Ze bikotek agon bergara eta naur demora guztien bakari. Osa, nintzeko hori da tortura mental. Nada, Xavier, zer dakazu zuek esateko, zemuz? Egun honetan ba hori, hasieratik gaixorik egonaz, dana mondot, naizta dana emon ezin izen dut buru altzau, saiatu naz, da, bueno, pro guztikan dana mondot, baina gaur naizta goizien altzau da animo egiten dau, ezin izen naz animau, lehertuta nau, aldu namen kantzauta, jena jarri errespetua gaitxik, zuen gaitxik, Ontsa ziga baina, abenturi ontsa egazu hortxe eskutan eta ontsa zigarrita. Eskutan eukiot, baina soltran jaut, gure barik, zutagot, ez nagonturatu da niretzako abentura hau, ona geldu da, pena askorekin. Xabi, bekarrek guztiarren. Xabi, zuk zeo zer esateko horrekin? Asko saiatu naz animatzen, berak badaki, egun guztietan eukin dau berak buruen kantzautan hau banoie, eta lan dabe jarraitu dau, gaur goizien goizetik ikusiot, indar falta sekola. Eskertze dutu ez zeuei da ekipo guztiai, baina onain hendu naz. Nik asko ezagutzen dut eta badakit momentu hau heldu dala. Eta ni beberekin joan behar banaz bajunbiko naz. Azkenin bero osasuna nahiago dut hemen jarraitzia baino. Baina nik jarraitu gure.
Orduna ba, azkeneko hitza da oantxe ematen aizeana? Bai, eskertze dut nahi, ekipo guztiei, aukera hau emotia garre, zeuei be animo, topera bizi hau, ze hau kriston esperientzia da, eta mila esker benetan, Bueno, nada, ba, erabaki ezu, honean joan jaitu da zure abentura orduan. Gerarte. Agur, naba. Aio. Decepzio handia daukat Xabi hemen bakarrik izteagaitik, anai bat moduen maite dela, beragaitik dana emongo nebala, dana mondot, aurrera segidu topera emoten, zeu izaten, da burua gora beti, da irlak ez irabaztia ni moduen. Así que topera, Xavier.